Txerri solomoa zagarrekin. Kombinazio aparta. Zagarrekin dena animatu, txerriankak egiten badituzu egunen baten. Solomoa gukengo du moduan, saltzak egiteko zagarrak ematen dio txerriai eta oilaskoari oso punto ona. Errezeta hogin barrozu egunen batean. Oilaskoa saltzan egin bar baduzu bezala, kipula bota eta 2-3 zagar bota bertara. Kipula horrekin. Eta utzi erregostean, gero ardo txuri pixkat, ero garagardo pixkat, utzi erregostean, eta gero birrinu saltza hori, eta zagarra oilaskoakin da gutitze bat. Hori nire edurnak edakutzi zean, eta oso goxua geratzen da. Eiteko, behar dugu ontzi bat, errezeta hontan, labean sartu alduguna, beraz, eta gero tapa jarri altzaiona. Plastikozkoak gero baldin badia ezin dugu. Lapiko bat eninalko genuke, baina gero beharko genuke olako tapa bat, dena zein metaleskoa den, ero kristaleskoa kasuntan, eta labean sartu aldugun. Kontu zibili, ze kasula batzu bakizu eta euskatela eltzekoak eta plastikozkoak, labia 160 gradutan nero daukat, eta izorratu behar dugun dena. Ontarako, solomoa hemen daukat, txerri solomoa, eta gutxi gora bera honek pixatuko ditu kilo 300 ero olako bat. Osorik ingo dugu. Gero, egia esan espinaka bezala, txikitu ingo zaigu pixkat. Eta ingo duguna da, hemen ondo gorritu, olio pixkatekin, olio finakin jartzen du. Olio fina nik uste dute kilore olioa izango zela. Olio txantxa bat, gero berak, ikuste zu hemen, txerria bereko ipea edo badu, orduan hau urtu ingo dugu, horren alde hau jarriko dugu, eta ingo diguna da, berotu kolorea emango dugu. Bi alde guztietatik mugituko dugu, gatza eta piperbeltza botako dugu, eta ondo gorritu ingo dugu. Gero, botako izkigu bertara, azenario bat, kipula bat, gero, ereinotza, o erramua, ostotxo bat, eta ale batzuk, piperbeltza ale batzuk, eta ardoa, garagardo botako dio. Garagardoa hemen dago, 200 mililitro gutxi, baso bat ia goraino. Hor botako dio, tapa jarriko dio, eta labean behar du honek ordu terdiero. Errezetanen arabera, labe suabe batian, ordu terdi. Eta jungo gara, zagar horiek zuritzen. Behin zurituta dauzkagula, azal horiek ere, sartuko ditugu labera, txerri honekin, eta gero hori birrinduta izango da, errezeta honi lagunduko dion saltza. Eta lagungarri moduan, esan bezala, txerri solomoa zagarrekin da, ingo dituguna zagar horiek, ingo ditugulako atala eta natara, eta hemen gurin pixkatekin, eta ardo txuri pixkatekin da sukre pixkatekin, salteatu, eta karamelizatengo ditu. Hori hor. Eskua garbitu. Vale. Eskua lehortu. Hau pixkat. Garbitu. Eta hori, kolore politxaman, honi. Guztezu hemen ja bereko ipe pixka botadu. Eta bain bertara botako dioguna kipula bat 3-4 busketatan moztuta. Gero hau birrindu ingo dunez. Eta labia, esan dako, beti labia erabili behar badugu, labia martxan, Otzian ezer. Ereinotza, osto bat. Azenari bat, busketatan. Hau ere barrura. Piperbeltza ez dut prestatuta utzi, baina, beti hemen barruan aldeak izate ditugu. 6 bat, 8 bat. Barrura, hau ere bai. Ondo itxi. Emango diana da.
Ipurdi alde batetik ondo. Hemen beste bi liburu dauzkat, ekarri dut. Historia de la alimentación en el País Vasco. Luis Aramburu. Hemen gabiltza, berakin kontaktuan jartzen garen, da seguro gauze interesgarriak etortzen dira liburu honetan. Eta, bueno, txorienera etortzen dan. Eta asteazken baterako, nik uste dut oso gonbidatu interesgarria izan aldala. Eta beste liburua, hori Javier Agirrentzako gorreta daukator. Javier Agirre gure medikoan dako, antzinako liburua da, eta osasunak janarekin da zekusia daukan, da horren inguruan, da horra gertzen da, zeren, ez dakit nungo mina daukazula, hartu zazu, infusio bat honekin da honekin da ero, ez da izan. Eta janarekin zekusia hundi dauka. Garagardoa, eta orain, esan bezala. Tapa jarriko diot, eta hau labera doa. Ordu terdi gutxi gora bera, bale? Hau burnizkoa daukatena txarra da, labean sartzeko bai, baina gero peirua hartzen dute eta heldulekuak eta trapuak indartu behar dira. Bestela gero, komerilla. Eta oin, ingo duna, izan bezala, sagarra hauek, laurdenetan, ero moztu, hauek etxekoa dira, gure etxeko errege zaharrak, eta hasiak ez, hemen utziko ditugu, baina azala hartu, eta horrela, jak, eta honek gero dena dauzkagunean, ingo dituguna da, horre lapikoan da, labean da hon, kasolara gehitu, eta honek emango jo, iepa, zukatzea. Honek emango jo, beste puntu bat honi. Eta, bueno, bagoaz, pixkanaka, martza hartzen, ekipoa beha oitzen, zigorrekin egotea hemen, batzu esaten zuten, udara niko txintxo ibilin nahi janakin, oin berri hona etorri, jaten hasi beharra, zego gorra, baina zengo jo, batzutan sufritzea tokatzen da, eta berrio martxa, ja gehienok oporrak eta astuta dauzkagu. Gu hemen gaude, saiatzen, iaz bezala, bueno, aurreko denboraldian bezala, txiloe atal berriak ite ditugun. Bauzkagu eskaintzak, herrialde ezberdinetatik, bertara juteko. Eta, bueno, suerte pixkatekin, datorren urtean, suerte pixkatekin orain, ARA suerte daukagun, da urrialdera ero Japonaldea martxa egiten duen, eta gero karriko nizue, nik bakizue, bidai horietan turismoa eta bai egiten du, kirola ere bai, baina garrantzi asko dauka turismo gastronomikoak. Eta bertan, aurreko ataletan bezala, bertan probatu izan ditudan plater eta errezetak, gero hemen zuei ekarri dizkizuet, eta beti da politia, ikustia beste herrialde batzuetan ze jaten da, esan gaur egun hori gero eta errexagoa da, internetakin eta zeituan sartzen zara horrialde pila bat daude, eta nahi duzu jakin, ez dakit, Indian zer jaten da gabonetan, da Indiako menu bat daukazu, eta ez da inungo jakiak errezetan nahi duzu, eta eundak errezeta gertzen zaizkizu, ondo azaldu da, bideoak ere bai badaude, eta gaur egon etxean ez duelako sinatzen, da ez duelako, nahi? Ero kanpuan daukalako, behira, aurten aurkitu nintzen gazte bat, elorreko batekin, nik genuen saltzen mutilioi, baina berakin korrika iten koinzitun horre hanbote inguruan, eta tipoa 2 urte amazki Tailandian bizitzen. Eta Tailandian dagoeneko 4 etxetan bizi izan dela, 5. alokairun egon diela, eta hau dela azkenengoa, sukaldea daukan etxe bakarra. Beste danetan, zeukaten oskailua, mikroin labea, eta batzuk arraska bat, ez da arraskarik ere ez. Eta hau dela bakarra lehenengoa sukalde daukana, nunko sinatu daukatela. Zani, neko sukalde eskasa, zu txikiakin, baina han etxeak eta
ez daukate sukalderik, eta hori guk Tailandian egon ginenean ikusi genuen, jendeak ez du etxean kozinatzen. Kanpoan oso ondo eta oso merke jaten da, eta edozein ordutan daukazu edozer irekita, orduan jendeak etxea juten daia janaria erosita, eta ez du inok etxean kozinatzen. Inok ez duela kozinatzen, gure giak esan zuen. Ni bera etzala gogoratzen noizan azkenengo aldia etxean kozinatu zuela. Etxetik kalera ateatzen naiz, eta hor dauzkat ez da izan bat jatetxe o kaleko postu, non nahi dudan jaki ezberdin pila bat etxea amateko aukera daukadan, etxea baino merkiago, eta edozein ordutan, larun bat batean, telebista ikusten hau, goizaldeko ordu batak ordu bila direla, eta esatuzu, oine, taki zer jango nuke. Jetxi, eta denda dauzkazula, 24 ordu irekita, zerta iritsi garen, Hemen aipatu izan du, inoiz. Duela 30 urte, badago ikerketa bat, frantzesak media, egiten zuten etxian, sukaldean, egunero, 4 ordu. Eta gaur egun 40 minutu ero pasado, 30 minutu da. Sukaldean egiten duten denbora. Hola gaude. Hori zer da? Temperatura hartu dela. Vale. Eta gero eta gutxiago, eta hori tamales, ona etorriko da. Hori estatu batuetan beba dudelako etxea. Jenteak egiten duena, zer da? Oskailuan, etxean jaten duenean, oskailutik atera olako janari prestatu hauetako batzuk, onak ere badaudela, Nik ez dizuet esaten ezer. Gaur egun, gero eta zorionez, badaude caterineko arategiak eta guk hemen Alberdi, Durangoko Alberdi ekarri genuen, badauzkatela hor atal bat, beraiek bertan prestatutako produktuak, bertako gauzekin eta oso ona daudela, pixkat gehiago ordainduta, baina besterik ez duzu egin behar. Atera, berotu, eseri eta jan. Kasuelaik ez duzu garbitu behar, ezerrez, bakarri platerak eta hori. Niko pixka triste iruditzen zait, Ni esan, kozinatzea gustatzen zait, eta egunero sukaldean ere denbora pasatzen dut, goiz eta gau, eta pena horta iristea, baina, bueno. Badauzkagu, eta hemen ingo duana da oin, esan dakoa. Zagarra sal hauek, bertara sartu, eta hau, baina 10 minutu ero jungo da, iepa. Ordu hogei, utziko dugu hor. 160 gradutan ero, eta pixkanaka erregosten juteko. Eta hemen, zuak eta pixka garbituko ditut. Ingo duena da, errezetan bertan, eta nik hemen trampa txiki bat ingo dut, labean etzek abitzen, jartzen du, hartu gurin pixkatekin eta azukre pixkatekin gorritu hemen zagarrak, eta ero ardotxuri txorrota bat, eta labian sartu, xamurrak egon arte eta inda egon arte. Orduan, eta pixka kolore hartu arte. Nik, hau, etxian bakoitzak moldaketak egin behar ditu. Gure labian, ez da kabitzen sartaia. Orduan ingo benukena da, ingo ditut hemen gorrituko ditut hemen, 2 buelta azukre pixkatekin, eta ero ordo txorrota botako jot, eta zutan ingo ditut, berdin ateatzen da, Orduan, bakoitzak daukanara moldatu behar da, hori da, kanpinean juten garen moduan. Kanpinean juten garenean, esan, dena pixkat geixo komplikatzen da. Ero arrestu, azkenean, kanpinean daukasuna, eta holako zutxo batekin, gozez eskara hiltzen. Gu aurten udaran ibili gara kanpin pare baten da hori, da jendeak ez du kozinatzen ez zerrez. Tanak, kanpineko jatetxea, eta eseri, eta ñam. Vale, hone temperatura hartu. Zagarra botako izki bertara, buelta batzuk, gurina ondo muntatzeko, eta esan dakoa, azukre pixka botako jot, eta hau jungo zaigu hemen karamelizatzen. Eta hau izango da, gero, lagungarri moduan erabiliko duna. Beste buelta. Temperatura hartzen duenean, ardo txuri kopatxo bat, kopa erdi, gutxi gora bera,
Mena hongo dia 60 mililitro. Txora era. Eta holaxe. Goxo, utziko ditu egiten. Beraz, zandakoa. Ordu hogei. Egin daukagunean, atarako dugu, saltza, iragazi eta birrindu ingo dugu ondo. Eta ero solomoa ingo duguna da, xerra eta moztu, eta sagarra hauen laguntzarekin aurkeztuko du plater batean. Plater erreza eta oso merkia. Hauek lehena guain zaizkit, hain berotu, azken berotu eman diet, ze hoztu egin zaizkit, eta hor gurina pixkatorko hortu eta geratu da. Baina hau badao, ordu terdi, eta kanpora. Oin ingo duguna da, errezeta nola jartzen du, atarako, mira, nola txikitu dan, txerri solomo atarako du, eta bildu ingo dugu, albal pixkatekin, eta pausatzen utziko dugu hor, saltza egiten dugun bitarten. Aluminio, albal esan du parkatu, hori ja propaganda izan da, hemendik eskatuko dira diru emateko nire. Aluminio erabili behar dugu nien beti, oitxura daukagu, denok, hemen txeko handrak eta denok orokorrean, brillantia kanporantza, otartekoa eta biltzen dugunean brillantia kanporantza. Ez, brillantia beti jana ekutzen egon behar da. Beti jana ekutzen, mesedez. Itxusia kanporantza, eta papilloteeran ero, zerbait labean ero inbar badugunen batean, ero, beti alde hau, brillantia hau janaria ekutzen. Bestea ez. Eta ogitartekoa berdin. Ogitartekoa, mesedez, itxusiago bidali, ezain politiak eta ezain brillantiak, baina osasuntxua. Eta hemen, hor daukat aragi salda pixkat, eta ingo duna, birrinduko du guzti hau, eta hemen gogoratu daudela, kipula bat, zenario bat, eta ero zagarran azalak eta piperbeltzale batzuk. Ereinautzak kendu behar diot, hemen onbait egongo dela, eta hori ez du nahi birrintzea, hemen dago. Zu, kanpora. Eta, haitxo, zaporea guztiak atartzeko, zutan jarriko dut, eta hemen emango diot, irekin aldi bat saldari pixkat, eta holan hemen geratu dian solomoan zapore guztiak eta aprobetxatu ingo ditugu, eta hemen ez da botatzen, ezer. Irekin aldi bat horri, hau bezutan jarriko dugu, eta bizango da, saltza. Lagungarri moduan jongo dan, saltza. Erinotza ona. Eta horrela. Hau ohitura hartu, zerbait labean erre behar duzunean, arkumea, ero, gero, kendu bertatik, eta ardo pixka bat, ero, bota ona, ero, garagardo erabilialko genuke baita, ero salda, eta hor hartzen ditu orduan, hemen itxatzita geratu dien, zapore eta zuku guztiak. Hau. Gehituko diot hemen, eta badaukagu saltza. Oin birrindu, irabazi ez dut ingo, ze horren beste denbora zutan egon da ero, hau, fenomeno birrinduko da. Lodi egi geratzen zaizuela ikusten baduzue, salda pixka gehiago gehitu, kasua da. Epa! Eta gero, gatzez ere probatu egin behar da, Listo. Ni egia esan nena izo saltzak eta iragaztea eta daukat askotan hor geratzen dien. Hombre, gero ariak ero geratu behar behar olako kasuetan bai, baina bestela ni ez gustatzen. Batzuk unartzu oso finagoa geratzen dela eta baina zen nahi zuzatea. A ver.
gatz pixkat. Bildur gabe. Eta badago. Hau, alde batetik, saltza badaukau. Sagarrak hemen, eta razioan montatuko du. Hau, jarriko genuke bandeja batean ero, maira atara behar bagada du, bandejatxo batean ero, eta ero bakoitza zerbitzatzeko, saltza aparte jarriako genuke. Baina guke dena batean jarriko du. Hemen, eta bain. Aurrenekua. Sukaldariantzako. Eta venga, Xolomoa normalian, 3 busketa ero izaten behar razioa. Tamainan arabera, eta mosten duzuen loieran arabera, Baina, bueno. Morengo dana jarri. Holaxe. Sagarrak. A ver. Txarreska bat. Zagar batzuk. Eta, ikusi zuzue, Ze errezeta, erraza, oso xamurra geratzen da. Eta beste modu bat, Xolomo jateko, beti jaten dugula normalean plantxan, ero ogi birrinduti pasia, ero... Bueno, hemen daukazu beste aukera bat. Eta frutakin, zagarrakin, batez ere, oso ondo geratzen dena. Eta hau bildur gabe guzti, Bestela hau pixkat lehorra geratzen da. Orduan saltza jarri, barra, eta ero aparte ala ere, ugia eta bustitza eta gustatzen zaienen dako, ontzi batean, saltza jarriko genioke. Listo, hemen daukazue, txerri xolomoa zaharrekin. Gure gaurko bigarren eta azken errezeta. Ezan bezala, datorren astean Suitzara goaz, hango errezetakin, baina 2 aste barru dena postrea. Beraz, gozosaleak adi. A ber. Eta hau, sagarra beharren baita. Sagarra oinarri hartuta. Patata batzuk. Pare bat patata, sagar bat. Teiten zue patata pure bat sagarrakin. Eta honi jungo litzaioke, bueno. Ze hona. Oso goxua. Eta berri esateizu, eta animatu. Idatzi, txoriene, abildua eite.eus.